Eta gaur euskararen eguna denez, bere urtebetetzea ospatuko du. Eta norbaitek daki zenbat urte Santiago Parra, zenbat, Santiago? 3. Ados zaudete? 3 urte betetzen ditu? Ia, no tengamos tiempo para finalizar tu eskua. June, zenbat egiten du? June? 3, esan dugu ezetz? Zenbat? Ezkezak izenak. Zenbat egiten ditu? Leire, zenbat. Leire, zenbat? Zenbat urte egiten ditu? 2018. Txalo bero bat, oso, oso. Autona, ezketine behar ditut urtea. Bai. Bai, ez daude galdera. Eta ipintzen dut. 2018, bai ala ez? Lagundu argitxori, kandela amatatzen.
Euskara udalean, euskara herrian, euskara zartzen dugu, ta euskara zeman, euskara edan genuen, amaren titian, euskara edan nahi dugu, iturri berrian, euskara edan nahi dugu, iturri